Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzasun. Zure trebetasun digitalak are gehiago hobetu nahi? Eman lehen urratsa, kudeaketa pertsonal digital aurreratua sustatu zure trebetasun bulegotikoak ikastaroarekin. Desgaitasunen bat duten pertsonei bideratutako ikastaro presentziala. 8 orduko trebakuntza honetan, zure zeregin profesionalak azkarrago eta modu eraginkorragoan kudeatzeko tresna bulegotiko aurreratuak erabiltzen ikasiko duzu. Ikasi bideodeiei etekinik handiena ateratzen. Fitxategiak odeian kudeatzen, edo aurkezpen eraginkorrak diseinatzen. Guzti hori mundu digitalean nabarmentzen lagunduko dizuten tresna bulegotiko aurreratuen laguntzarekin. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Aurkezpen digitalak sortzea. Fitxategiak odeian partekatzea. Eta bideodeien bidez komunikatzea. Zure lan bizitzan eta bizitza pertsonalean emankor, antolatu eta eraginkorragoa izateko trebetasun praktikoak irakatsiko dizkizun ikastaroa. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Kudeaketa pertsonal digital aurreratua. Sustatu zure trebetasun bulegotikoak. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-6-0-6-0 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.